Arau gisa esango dugu, grabatuko dugun programak aukera ematen badu, entseguak egin behar ditugula. Entseguak zertarako? Ba, kamera operadoreak pertsonaien mugimenduak moldez jarraitu ahal izango dituela, dezan. Soinulariak aktoreen hitzak garbi jasotzeko eta irudian ez agertzeko, mikrofonoak non kokatu jakin dezan edo ta argiek bideokameraren objektiboa ez dutela erasotzen egiaztatzeko. Itzbatean esan da, merkeagoa da entseguak grabatzen hasi aurretik, planoak behin eta berriro errepikatzea baino. Arazoak aurre ikusteko, bideokamera kokatu aurretik eta kokatu ondoren dekoratua aztertzea komeni da. Bideokamera kokatu aurretik aurre ikusitako ekintza grabatzeko behar diren tresna eta apaingarri guztiak bertan direla egiaztatzeko. Eta bideokamera kokatu ondoren, bideokamerak egin beharko dituen mugimenduak inolako trabari gabe eginga izango dituela egiaztatzeko. Aktoreak dekoratuan barrena trabari gabe mugi daitezkeela egiaztatzeko ere, komeni da dekoratuaren azterketa egitea. Baina dekoratuan ez daude aktoreak eta apaingarriak bakarrik. Bideokameraren atzealdean hainbat pertsonak diardu lanean. Beraz, dekoratuaren azterketa egiterakoan instalazio elektrikoa arretaz begiratzea komeni da, eta traban suerta daitezkeen elementuak toki segurura aldatu. Bideokamera tripodean jarrita dagoela, oiko azterketatxoa egingo dugu behar bezala dabilela egiaztatzeko. Berriro esango dizuet, hobe da grabatzen hasi aurretik bideokameraren parametro guzti guztiak egiaztatzea, grabatzen hasi ondoren hau edo bestea aldatzeko taldekide guztiak geldiarazi beharrizatea baino. Beraz, ezertan hasi aurretik honako galdera hauei erantzungo diegu. Tripodea orekaturik eta egon korraldago. Tripodearen burua birarazteko besoa altuera egokian aldago. Tripodearen buruak gora eta behera eta ezkerrera eta eskuinera gozo gozo eta egonkor biratzen aldu. Horiei erantzun da, bideokamera piztuko dugu eta urrengo galdera hauei erantzungo diegu. Bateria ongi beteta aldago. Objektiboa garbi aldago. Diafragma aukeratzeko agindua modu automatikoan ala eskuz erabiltzeko moduan dago. Fokatzeko ustaiak gozo-gozo egiten aldu bira eta zumarenak. Kolore temperaturaren iragazkia eszenari dagokiona alda. Ikusgailuko irudia behar bezala ikusten alda. Mikrofonoak behar bezala jasotzen aldu soinua. Aktoreak interpretazio lanetan gidatzea da aktore zuzendaritzaren xedea. Horretarako ikusentzunezkoaren zuzendariak oso argi eduki behar du zer eta nola kontatu nahi duen. Prozesua hasteko aktore bakoitzari gidoiaren kopia bana ematen zaio. Egun batzuk iragan ondoren, aktoreek gidoia irakurri eta dagokien pertsonaia ezagutu dutenean, zuzendariarekin elkartzen dira berriro, pertsonaiak istorioan hartzen dituen jarrerei eta portaerei buruz hitz egiteko eta nola antzeztu behar duten jakiteko asko erabiltzen den teknika, batez ere oso eraginkorra delako, gidoiaren irakurketa deitzen dena da. Aktoreak eta zuzendariak gidoia irakurtzen dute eta haren edukiei eta zuzendariaren naiei buruz hitz egiten. Irakurria hala, pertsonaien hitzak aldatu egin daitezke aktoreari egokitzeko. Bukatzeko esan daiteke aktoreen zuzendaritza ez dela agintari baten lana. Hobe da aktorei egokien uste duten interpretazioa egiten ustea eta zuzenketak haren gainean egitea, zuzendariak bere interpretazioa ezartzea baino. Aktore bakoitzak bere metodoa izaten du. Edo rikara ikara daiteke bideokamera baten aurrean dagoelarik eta lan talde oso bat berari begira duelarik. Hori ekiditeko, komeni da pertsona bati aktorei kasu egiteko ardura ematea, ez daitezen bakarrik senti grabazioaren erdian. Esan beharrik ez dago, aktoreek grabaziora grabatuko dituzten elkarrizketak buruz ikasita ekartzea komeni dela. Bestela, arazoak izango dituzte, ekintzak antzesteko eta grabazioaren erritmoari eusteko.